Nik lehenengo batera bezala nahiko nizu galdetu, ez dakit nondik nola sortu zen proiektu, ez dakit erraldoia egiteko ideia edo, ez? Bai. Orbeta Ratilogia hiru liburu, bai. Bigarrena hor daukagu, mila horriko liburu mardula, eta hirugarrenaren bidean dara esan diguzuren, eta horri adotik bai. Ere, ba... Ja, bukatu xea edo bukatu, ba. Lehen esan diot Gorkari, ba, batzuk, jaiotzen dira mundu ontara, eta bizi dira, bere buruari apenas galdera existentzialik egin gabe, eta bizi dira, eta behar bada ni baino hobeto, ez de alegia mespretsuz esaten bakoitzak ikusiko du zer nahi duen, edo, Baina, ni nire buruari umetati ba, galdera asko egin izan dizkiot. Eta momentu hortan ba, pentsatu nuen igual zea garaia zala ba, guztiaz, komatxoen artean, hitz egiteko. Alegia, eguzkiaz eta ilargiaz, egunaz eta gauaz, politikaz, eta gauza guztietaz, erlijioaz, filosofiaz, eta orduan, klaro, zer bururatu zitzaidan lehen da bizi, familia bat. Eta familia hoi kokatuta egongo zen Donostian, familia bat. Eta familia hoi familia horrek behar zuen seme alaba askotakoa. Zergatik? Ba, klaro, seme bakarra aukeratu ezkeoz eta ja bide batetik, ba, bide horri lotu beharko nintzaion, eta orduan gelituko litzake nire proiektua guztiaz hitz egin nahi nuen, eta nahi nuen familia ugari bat, eta familia hortan, biharren tomoan, ba, ikusiko dezute, ba, seme bat, aitaren nazario hor beren antzekoa ateratzen dela, eskubi muturrekoa eta fasista, eta gero beste semetako bat, Domingo esate baterako ba, anarkista da, Eta gerran, ba, goita maseiko gerra jaitzen da, eta beren arteko liskarrak badituzte, eta orduan hori nuen buruan, lehenengo eskema. Gero zer gertatu zitzaian, bigarren tomo honekin hasi nintzen, kokatu nituen bila batean, eta azten ziren izketan gurasuak seme alabekin, eta klaro, nola gurasuen mundua aspaldikoa zen eta beste eite batekoa, Ba, askotan gertatzen zitzaidan, ba, alako digresio batzuk egin behar nituela, eta liburua zeharo astuntzen zuten. Eta orduan bururatu zitzaidan, zergatik ez Nazario eta Regina atera eta hoien historia montatu, eta hori oinarri harturik, ba, bigarrenean ez nuen ibili behar esplikazioak ematen eta pixkanaka aurrean nijoala konturatu nintzen hirugarren bat behar nuela zergatik eta nik esan dizuet ba erlijio eta kezka ditut Baina ez naiz inosoa eta badakit ateismoa hor dagoela eta pentsatu nuen zergatik ez azkenian erremate gisa ba, bi anaietako bi orbetako orbetar horietako zea ba, dantzan jartzia eta bakutsak ba, karta moduko batzuk idatzi edo eta horrela burutu dut azkenean ba, hirugarren partia eta bertan azaltzen da Damaso
eta Gabino eta Damaso zela ateoa espainolista Espainia sentitzen du zea eta bestea Gabino aldiz ba momentu batean konturatzen da txistuak eta euskerak eta Euskal Herriak Euskal Herriari buruzko bizikizunek harrapatzen dutela eta benetan sentitzen dituela gauza horiek eta azkenean ba abertzale sutsua egiten da eta halako batean baita ere ba Frantziskotar joten da Arantzazura eta orduan bien arteko dikotomia hortan Zergatik, nik egin ezakeen ba, elkarrizketak eta listo, egun horriko novela. Nio, ni nahi nuen, hain zuzene, bestira. Ni goratzen naiz, Herman Melvilleen Moby Dick letu nuenean, umetan, geritu nintzen, ba, ez naiz gogoratzen olako impresio esan edizio laburtu bat. Herman Melvilleen novela olakoa da, eta zan horrelakoa. Funtsezkoa, baina ez naiz gogoratzen umetan alako eragina egin izan zian. Baina gero, urte batzu, ez dakit, 26, 27, 28 urterekin, Moby Dick irakurri nuenean, ondila, gelditu nintzen liluratuta. Nio ez, funtsezko ze horretik, baizik eta parrafa da haien gati. Oindala 6 urte, junitzen Mexikora. Eta idazten hasi nintzen, idazten hasten nintzen eta goratzen naiz, ba 56 urterekin, ba nire burua etzala bera. Alegia, pixkanaka degeneratu egiten gea, Eta nabitzen nuen, ba nire erreflejo batzu, ba esaten, jo. Hau zer da. Eta ni goratzen ez, ba, garai hortan, ba, ariketa gisa, bururatu zitzaidala, Donibane Gurutzekoaren kantu espirituala buruz ikastia, eta errezitatzea, eta Lizardiren hainbat poema, baitare, eta buruz ikastia, pixka bat, ez usteko, edo, eta orduan bururatu zitzaian. Oain buruz pasable xamar nago. Ez dute nire ingurukoek berdin esaten, baina ustez eta pentsatu nuen orduantze zala momentua. Oain hasiko banintz behar bada